Jolanda, Bai. aritu gara telebistaz. Errez jarri bidazu, Musika ere gustatzen zaizula esan diguzu, eta lanean ari zarenean musika ere entzuten duzula. Irratia? Irratia pila bat. Autopistan askotan ibili behar dut, A8an, eta normalian autopistan noanean dida entzuten dut. Benetan diotzuet, Bai. Oso gustora, konpainia ona, eta, bueno, gidatzia da, baina zuokin gustora sentitzen naiz. Gainera oso talde polita egiten duzu, Bai? Bai, danetari dakazue, hortalde hortan, eta bai. Venga, galdera, zein da didan zure favoritoa, Jolanda? Bueno, a ver, Jon Kotxon... Denon favoritoa da. Bai. Normala. Jolanda, Bai. horko monitore hortara. Bai. Begiratu, hor, Jon Kotxon. Jolandita! Kaixo, sekulako ilusioa egiten digula, gure fana zarela esan diguzulako. Benetan, mila esker, eta horrelako entzulean nahi ditugu. Por cierto, Jolanda, daukat bainoa, pizka bat reformatxeko etxean. Nahi baduzu, prestatuko dizu kafesne bat, beroa. Gustatzen zaizu bezala, eta, me haces un bañete, zure ekipoarekin etorri nire etxera, eta horrela itxegingo dugu egiten duzun bitartean. Eskerrik asko, Jolanda! Musu! Niri Jon Kotxonek eskatzen badit, ni banoa, Bere etxera eta komuna jarriko diozu. Komuna jartzen ere bai? Bai. Zentzuna daukagu ez dela gehien gustatzen zaizun lana. Bueno, nahiago ditut beste gauza batzuk. Zergatik, Jolanda? Bueno, askotan tokatzen zait komunetara joatia, eta han lurrian ibiltzia ez dakiz zer, eta ez esango dizue. Gauza desatseginak ikusten dituzu? Ez, normalian ez, baina nahiago ditut beste gauza batzuk egiten. Telebista ikusi egiten da, entzun egiten da, telebista ez da usaintzen. Baina Jolandan egoten da, Jolandak usaitzen du, eta ulertzen dugu ere beste lana atseginagoak izango direla, ezta? Batzutan arrastoa eta hola. Ez?